Gure auzoan Aldezarrean gutxi dira auzokideok elkartopatzeko ditugun espazioak. Esparru ireki zabalenak muinoaren goikaldean kokatzen dira, udalak Landatxo Hegoa izendatzen duen zonaldean. Plan eta proiektu desberdinen bitartez, eremu honetan egin diren esku hartze gehienek turismoa bultzatzea izan dute helburu. Hemen kokatzen baitira Santa Maria Katedrala, Harresiaren arrastoak, Montermoso kulturgunea eta ondare garrantzitsua diren jauregi desberdinak. Bestalde, ezin ahaztu gure auzoa ostalaritzari loturiko kontsumogunea ere badela. Gure kale eta kantoiak astebururo dira parranda eta festa giroaren lekuko. Ze eragin du guztionek auzokideon eguneroko bizitzan? Non geratzen dira bertan bizi direnen beharrak? Kotxeak oinezkon eremuan nagusi izaten dira, eta askotan aurparkez inguruatutako kalestuetan doazela ahaztu egiten dute. Kristalak parketan pilatzen dira eta auzoko txoko batzuk erakusleiho hutsak izaten hasiak dira. Landatxo Hegoan kokatu ditugu turismo gune garrantzitsuak. Eremu berdinean kokatzen dira Landatxo kiroldegia, Auzolana pilotalekua, Rafa Plaza, Etxanobe parkea, Santa Maria Plaza, Martin Txipia plazatxoa, elkar ezagutu eta elkarrekin jolasteko esparruak hain zuzen. Aurrez auzokide askok egin izan duten bezala, gure esparru publikoen erabilera sustatu, hauek zaindu eta biziberritzea bilatzen dugu. Aurren hiria da Frantzesko Tonucci 80 hamarkadan sortutako proiektu politikoa, non uztartzen diren ere arlo desberdinak, adibidez eraikuntza eta pedagogia nabarmenak dira. Eta, bueno, umeentzako hiriak leku apropos bihurtzea datza. Sortu zuen ikusten zuelako hirietan gero eta urritzagoa zirela elkar bizitza eta elkartruketarako espazioak eta askotan lehenesten zirela interes komertzialak, adibidez daukagu terrazak, trafikoa, aparkalekuak eta turismorako sortutako espazioak. Eta askotan espazioetan egiten zena zen espezializazioa edo segregazioa, ez? Hau da, jarriko ditugu gurasoak eta umeak leku batean, gazteak beste batean, helduak gurasoak ez direnak beste baten, adinekoak beste baten, edo aniztasun funtzionala duten beste baten, ez? Eta ezin dute ahaztu, azkenean trebetasun batzuk ere ez direla lantzen, adibidez komunikazioa da edo elkarbizitza, horrela. Orduan, norentzat dago zuzenduta hiria, hiria dago zuzenduta batez be, langileak direnentzat, pixkat potere ekonomikoa dutenentzat kontsumitu ahal izateko, eta adintarte batean murgiltzen direnak, 25 urtetik 50 urtera, eta azkenean hor zirkulo horretatik kanpo gelditzen direnak, adibidez, izan daiteke umeak, langabetuak, lan prekarioa dituztenak, eta ezin dutenak kontsumitu, bezain beste, bigarren mailako hiritar bezala hartzen dira, ezta? Proposamena izango litzateke aipatu duzun heldu langile arruntori haurrarekin ordezkatzea. Haurra izaki anitza bezala ulertuz. Anitza generorik gabeko jolas horretan, bere deskubritze, esperimentazio horretan, haiek gai dira espazio horiek definitzeko, haientzako izango diren espazioak definitzeko, hiria berpentsatzeko, moldatzeko, filosofia eta ikuspegi anitzen bitartez. Orduan, hiria diseinatzeko prozesu horretan haurrak barneratzen baditugu, haien beharrak eta ikuspegiak eta nahiak kontutan hartuta, jendarte osoaren beharrak bermatuko genituzke. Gure egitasmoa da Aldezarrean eraldatze prozesu bat ematea, haurrak ardatza hartuz, eta horretarako lehenengo 3 gune aukeratu ditugu, batetik Etxanobe parkea, bestetik Rafa Plaza, eta bestetik Martin Txipia plaza. Horretaz gain, bertako auzokideekin hitz eginez eta eragile ezberdinekin hitz eginez, trafikoa gutxitzea gustatuko litzaiguke, umeak askiago ibiltzeko. Lehen esan dudan bezala, umeak ardatza hartuko ditugu, eta horretarako umeak ahalduntzen saiatuko gara, proiektuaren erdian jarriz, eta beraien nahiak eta beharrak zein diren ikusi, behatu, eta ondoren beraiek parte hartu dezatela prozesu horretan. Umez gain edo aurrez gain, Aldezarreko eskolak
goian eragile ezberdinak, herri mugimenduak naiz gizarte etxeek ere parte hartzea gustatuko litzaiguke. Azpimarratu nahiko nukeena da, batetik genero ikuspegia zaindu nahi dugula, bestetik parte hartzea bermatu nahi dugula, aniztasuna kontutan hartu nahi dugula, eta umeak prozesu honen erdian egon behar duela.